Urteak dira Osakidetzako lehen erratuko zerbitzuak okerragora dihoaztela. Txarra da hiritarrentzat, gure osasunarentzako eta txarra da baita Osakidetzako langileentzat. Garaia da zerbitzuak indartzeko, gure osasunerako eskubidea bermatzeko. Guztiontzako osasun sistema indartsu bat behar dugu. Indartu egin zen pandemiaren momenturi larrienean, baina guk uste dugu oraindik ere jarraitu behar duela eta kanporatu dituzten milaka osasun publikoko langileak eratekela kanporatu beharko eta jarraitu beharko luketela indartuz gure osasun sistema publikoa. Bozka ezazu Elkarrekin Podemos.